Aste honetan, maiatzaren 26an larunbatarekin, Hortzadar Euskal Folklore taldeak ikuskizuna eskainiko du Altsasuko momotxorroekin eta Buztintxuriko erraldoiekin batera. Eta Ander Zudairek bertatik elkartetik etorri da, xehetasun eta informazio guztia emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Hemen, zer kontatzen diguzuten ikustera? Bai, bueno, gu entzuteko prest. Orduan, elkartasunezko edo ekitaldi solidarioa, ez? Bai, ekitaldi hau prestatu dugu dirua lortzeko Josefina Arregi klinikarentzat, Altsasuko klinika bat lan egiten duela Alzheimer eta hainbat buruko gaitzekin dagoen jendearekin. Eta Gaia Errantzokian izango da? Bai, arratsaldeko 8:00 larunbat honetan, maiatzak 26. Eta nola lagunduko zaie? Ikuskizun honetan hainbat helburu jarri ditugu, 3 helburu esango nuke. Lehenengoa diru laguntza izateaz, lortzen den diru guztia klinikarentzat izango da, eta parte hartzen duten talde guztiek inork ez du deus kobratuko. Orduan diru guztia klinikarentzat izango da. Eta gero beste 2 helburu jarri genituen honekin hasi ginean, eta betetzea espero dugu ez. Izango zelera lehenik eta behin hurbiltzea pixkat zergatik sortu zen klinika eta nola sortu zen klinikaren historia eta klinikaren oinarriekin gu gidoi bat egin dugu edo. Eta bigarrenik, gaitz hauek bizitzen dituen pertsonaz eta familia horretaz aparte, horren hurbil ez dagoen jendeari, pixkat hau hurbiltzea, erakustean nola sufritzen den familia bat, ze gauzak eta ze eraginak dituen familian eta gizartean eta pertsonetan eta pixkat hurbiltzeko klinikaren lanari eta irakusteko klinikak zergatik egiten duen lan hau eta zertarako egiten duen ez. Helburu horiek hartu genituen pixkat. Eta nola sortu zen ekimena? Gure taldekide bat bere izeba harremana dauka klinikarekin eta proposatu zigun Hortzadarreko ohiko emanaldi bat edo gu egitea dirua lortzeko eta orduan aukera hori ikusi genuen eta ekitaldi normal bat egiteko pentsatu genuen pixkat handiago den zerbait egitea ez. Eta hasi ginen lanean, talde bat sortu genuen taldearen barruan gidoi eta ideiak eta prestatzeko ikusteko ea bideragarria zen eta taldekideek baietz esan zuten eta sartu ginen honekin ahalik eta diru gehien edo ahalik eta laguntza gehien eskaintzeko. Orduan, Hortzadar Folklore elkartetik atera zen eta gero ja Altsasuko momotxorroekin eta Buztintxuriko erraldoiekin harremanetan jarri zineten edo nola? Bai, azkenean emanaldia Hortzadarrek gidoia, musikak, koreografiak eta eszenografia denak Hortzadarrek egin ditu, Hortzadar taldeak orokorrean. Baina ikusi genuen ekitaldi hauetako batean jende asko parte hartu nahi duela ez. Orduan hartu genuen taldekide bat Buztintxuriko konpartxan badabil eta galdetu genien animatzen ziren gurekin parte hartzea eta baietz esan zuten. Eta orduan gure gidoian historian sartu genuen eta Altsasuko klinika izanez, Altsasuko momotxorrekin hitz egin genuen eta ere gogokintzun dela parte hartzeko eta beraiekin harremanetan jarri ginen. Eta Hortzadarrek egin zuen gidoia, historia eta beraiekin entxegoak prestatu genitun, historiaren barruan beraien paperak eta sartuz, beraien dantzak eta egokituz gure gidoira eta denek elkarrekin egin genuen. Orduan, zer ikusiko da dantzak, orain aipatu duzu, eta zer nolako ikuskizuna izango da? Ideia zen Gaiarren eta egiten genuen eta historio bat kontatzen dugunez, dantza bada oinarria, baino egokitu dugu antzerki bitartez historio bat kontatzeko ez. Azkenean ez dugu ikusiko dantza zikloak oinarrituta ez dantza trajeekin ez horrelako deus, bai kultura tradizionala izango dituela bere keinuak edo, baino dantza bakoitza badauka bere zentzua historian. Ez da dantza zikloa, baizik eta dantza hau adierazten du ezakit zer edo historiaren barruan gauzak adierazten dituzte, antzerkiarekin barruan hori historia kontatzeko. Hau, estrainaldia izango da aste honetakoa. Bai, Gaiarren. Baina orain dela aspaldi hasi zineten proiektu honekin? Bai, egin ditu horrelako proiektu bat edo beste, nahiko txoia. Eta hasi ginen printzipioz urrian egin behar genuen, pasaren urrian, baina Gaiarren datak arazoak izan genituen, ezin izan genuen nahi genuen data hartu eta asko izugarri atzeratu zitzaigun. Eta orduan horregatik hartu genuen erabaki ere horrelako hainbeste denbora daukagu, orduan egingo dugu zerbait sakonagoa eta handiagoa ez. Eta orduan Gaiarren printzipioz izango da estrenaldia eta hori ikusiko gara.
Bueno, orain dela asko horrelako ekitaldiak egiten dituzuela esan duzu, zuek elkarte moduan 70ko hamarkadan sortu zinetelako. Bai, 1974an sortu zen Hortzadar, San Antonioko gazteekin hor bereizi ziren pixkat, eta hasi ziren gauzak bereizitak egiten, eta Hortzadarrek hortik aurrera serre moduko bat izan zuten beraiekin, eta Hortzadarrek bere bidea jarritu zuen, eta horri izan zen bere sorrera. Eta hortik geroztik, dantzetaz aparte ikuskizunan hitz egin ditu, azkenekoa 2012 librean nintzana, Gaiarren ere estrenatu zena. Bazen Nafarroako konkistaren 500. urte hurrenaren zerikusia eta antzeko gauza zen historia bat dantzarekin zerikusia eta antzerkiarekin bideratuta, zuzendare batekin eta bar. Eta horrelako nitz gaueko eta horrelako beste bat ekitaldi egin ditu, dantza tradizionalaz aparte. Eta ikerketa lanak ez, batez ere egiten dituzue? Bai, ikerketa lan oso handia da Hortzadarren, dantza anitz berreskuratu ditu, Arantzako inauteriak berreskuratu zituen, Lakuntzako ingurutxorekin hor lanetan ibili da, eta Koreiako makildantza batzuekin eta barre ibili da hor lanean ere. Eta gaur egun adibidez, sakonkide sartuta dago Nafarroako dantza atlasa ditutako proiektuarekin, Nafarroan dauden dantza galdutako dantzak edo oraindik dantzatzen diren dantzekin egitean webgune moduko batez, erakutsita toki bakoitzean ze dantza dantzatzen den, musikak, partiturak, bideoak, pausoak, dantzaren historia, zer adierazten duen eta dena bilduz. Azkenean, Gipuzkoan, Bizkaian eta Alaban badago dantza.eus lan hori betetzen duena, baina Nafarroan ikusi zen hori ez dagoela, eta orduan lanean hasi ginen eta hor gabiltza. Aitzindariak izan zineten horrekin, orduan 70ko hamarkada horretan ez zegoelako dantza talderik hori egiten zuenak, ez? Ez, horrekin duela gutxi hasi ginen, gutxi. Duela urte batzuk, ez dut esango urtean. Ikerketa lanei buruz ari naiz, baina... Bai, ikerketa lanean, nik esango nuke hasiera-hasieratik. Hasieran bai izan zela lehenengo taldearen pixkat sorrera edo sortu beharrekoak, baina hortik aurrera bai, dantzakik Hortzaren badago nahiko ohitura, dantzaik zerbait ikasi behar denean, beti herrira jotzea, beti ahalik eta jatorriera hurbiltzea eta zerbait berreskuratzerako ere jatorrira beti gehien hurbiltzen gara eta hori pixkat ahalik eta gehien mantentzeko gure zera. Eta erakusketak ere antolatzen dituzue, ez? Bai, ditugu dantza musika emanaldiak esango genukena, badira ohikoenak, ez? Azkenean dantza ziklo batzuk aurkeztu musikarekin batera emanaldiak. Gero badugu beste formatu bat esango genukena dela plaza dantza deitzen dioguna, dela musikariak joz eta ikusleekin batera dantzari bat egongo zen mikrofon batekin, eta ikusleekin batera dantzatzen du, dantzak erakusten dizki eta hori izango zen dantza musika moduan formatu horiek. Eta gero horretaz aparte, badaude erakusketak, bai musika tresnei buruz, bai traje buruz, bai kulturarekin, kultura arloan edo dantzaren inguruan dagoen edo zein gauzi buruz. Eta urtero baditugu jardunaldiak, badago Hortzadaren barruan lan talde bat, egiten dituela jardunaldiak, badirela txarlak, erakusketak edo dena delakoa, jantzi buruz, traje buruz, musiki buruz edo dena delakoari buruz. Nork osatzen du taldea, dantzariak daudelako, noski, eta gero ere musikariak, abeslariak? Bai, taldea orokorrean dantzariak eta fanfarra edo musikariak izango zen nukleo handiena, baina gero dantza talde barruan bakoitza egiten du bere lana. Azkenean, ni adibidez dantza maisua izan naiz 8 urtez, orain beste batzuk daude, musikarien artean ere horretan daude, baina gero dantzari batzuk trajeekin lan egiten dute, ikusiz nola zen traje hau, nola aldugun gu ekarri traje hori ahalik eta hurbilena, beste batzuk lan egiten dute hori berreskuratuz, badago jendea kamera batekin egiten dituela asteburu guztiak Nafarroatik dantza grabatzen, uda horrela ematen du ez, tokiz-toki grabatzen hori Nafarroko atlasaren gantzat, bakoitza azkenean Hortzadarren barruan bere lan edo bere lan puska ez usten du. Eta adin guztietako pertsonak daude? Bai, orain sartu berri direnak 14-15 urte dituzte, eta fanfarreko zaharrenak edo esango nuke Hortzadarreko fundadoria izan zen, hortaz, bai, adin guztietako jendea daukagu orain Hortzadarren, bai. Eta gero, udalekin edo instituzio ezberdinekin kolaborazioak egiten dituzue? Bai, dantzatu dugu edozein udaletxe edo edozein
gure inguruarekin bat datorren edozeinekin dantzatu dugu, bai udaletxeekin, baita elkarteekin, urte hurrenentzat, ezkontza batentzat dantzatu dugu, orduan, bai, ez dugu arazorik, harreman asko ditugu eta mundu guztiarekin dantzatzen dugu deitzen gaitu zenekin. Ez dugulako esan, baina Iruñeko elkartea da. Bai, Iruñan. Osatu da, badugu lokal bat Rotxapeako auzoan, horren segoak eta bare egite ditugunak, eta gero badugu beste lokal bat Deskalzos kalean, gure bizitza soziala edo egiteko, gure txoko edo gure elkartea osatzeko. Orduan, ikerketa lanak, ekitaldi solidarioak, kontzertuak, kale jirak eta olentzero eta horrelako ekitaldietan parte hartzen duzue. Bai, urtero bai olentzero, baita Santagean ateratzen gara, eta gainera Hortzarreko olentzero propioa dauka. Sortu zenean San Antonioko kideekin olentzero ateratzearen zer hartu zuten, gero hor borroka edo liskar moduko bat izan zuten, eta Hortzarrek bero olentzero propioa atera zuten, eta urte batzuetaz Iruña zegoen olentzero bakarra izan zen. Ateratzen dugu eskultura bat Ulibarrenak egina, eta hori, badugu gure biblide propioa Iruñako kaleetatik barna, Iruñareko olentzerari kompetentzia egin ezero, gure olentzero propioa delako. Bianako printziarekin ere hori udaletxekin batera kolaboratzen duzue? Kolaboratu ditugu ezagunak premioa jaso dutenak, adibidez Ulibarrenak oraintxe duela gutxi jaso zuen, eta hori bili gara beti egon gara dantzan berarentzat, bere zera museoa urte horren ospatu zenean gure taldeko bi abeslarikan ibili ziren abesten eta dantzariak ibili ziren, ditugu harremanak hori, instituzio edo ezagun batzuk ditugu bai. Eta, zergatik da beharrezkoa folklorea mantentzea? Azkenean, ikerketa lan horietaz gain, egiten dituzuen emanaldiekin zabaltzen duzuelako. Bai, nire ustez azkenean gure historia da, ez dugu ahaztu behar nondik gatozen. Nire ustez folklorea beti egon behar da egokituta gaur egungo gizarteari ez, eta hurbildu behar zaio gaur egungo kultura bizitza da ez duzu zure eguneroko bizitzan hurbiltzen, nire ustez du zentzurik ez. Baina beti ere oroitu behar da nondik datorren, zergatik dantzatzen dugu hau horrela, zergatik dantzatzen dugu honetan, edo zergatik jotzen da kantu hau hemen ez. Orduan, nik esango nuke batez ere dela gure bizitza mantentzeko, gure historia da, gure izaera, gu horrela garelako ez. Egokituta gaur egungo gizarteari, baina hori gu gara, ez, horregatik mantenduko nuke. Eta formakuntza ere eskaintzen duzue? Bai, Hortzar taldea irekita dago mundu guztiari. Hasieran badugu gure prozesua, lehenengo urteetan berrien taldean sartuko zinen, eta hortik aurrera gutxinaka taldearen barne sartzen zara, azkenean lan gehiago sartuz edo ordu gehiago sartuz ez, benetan gustora baldin bazaude. Bai fanfarrean eta baita dantzarien inguruan. Eta gero horretaz aparte, hainbeste ordu hainbeste gogokin ez dagoen jendearentzat edo zerbait probatu nahi dutenentzat, badugu ere kurso pre-San Ferminero deitzen dioguna, San Ferminak baino lehenago, aste batzutan kurtso intentsibo edo moduko batzuk ematen dira plazako dantzak ikasteko edo ohiko herrietan eta dantzatzen dantzak ikasteko, batez ere San Ferminetan hori pixka dantzatzeko eta jendea ohituratzeko edozein gauza dantzatzen edozein herriko plazetan ez. Eta zuen parte izan nahi duen norbaitek zer egin behar du? Gure webgunean sartu, hortzadar.org-en sartu, hor gurekin kontaktatu dezake, edo bai gure dozein lokalera hurbildu, bai Deskalzos kalean dagoena, eta baita Errotxapean, Trabesia Rio Arga lehenengoan dagoena kokatuta, eta edozein momentutan hor aurkitzen duen edozein pertsonari galdetu eta harremanetan jarriko da gurekin oso erraz. Orain momentuz hori Gaiarre antzokian ore izango dizuegu, eta horretaz gain badaukazue agendan pentsatuta etorkizunerako beste ekitaldiren bat edo? Ohiko ekitaldiak ez ditugu gelditu honegatik, pasaden astean Beasainen dantzan ibili ginen eta duela bizpahiru aste Hernanin eta ere ibili ginen dantzan. Hortaz gure agenda beti beteta dago, gure gomenaldia orain ez dut oroitzen noiz den, baina beteta dago. Eta hori, Gaiarrez aparte, printzipioz emanaldia pentsatuta genuen Altsasun egitea, ikuskizun hau, baina emanaldia urrian izan behar zen, orduan hainbeste atzeratu eta gero, hori dantzari etni eta
desorekatu zaigu agenda guztia, orduan printzipioz altsasun egitea ideia izango zen, baino ez da hemendik gutxira izango. Hemendik denboraldi batera ikusiko dugun noiz enkajatu dezakegun berriro gure agendarekin, ze hau ez da egun batetik bestera prestatzen, orduan ea noiz sartu dezakegun berriro, baina bueno, printzipioz altsasun ideia, altsasun egitea ideia izango zen. Eta horren berri zuen webgunearen bidez izan dezakegu. Webgunean izan dezakegu eta gure sare sozialetan, bai Facebooken eta jarrita egongo da eta horri biliko gara egunez egun datak jartzen segurenik. Eta Hortzadar Euskal Folklore taldea jarriz, erraz aurkituko dugu. Bai Facebooken, bai webgunean, Hortzadar Euskal Folklore elkartea jarriz, eramaten zaitugu gana. Momentuz, Gaiarreko ekitaldirako nola eskuratu ditzazkegu txartelak? Edo antzokiaren webgunean, edo baita antzokiaren takiletan ere lortu daitezke sarrerak. Pasaden astelehenean jarri ziren salgai, eta momentuz nahiko ondo gabiltza sarrerak saltzen, ez dakitzen sartu diren momentuz, baina 500 eta zerbait uste dut. Hortaz, sarrerak lortzeko prisa hartu behar da momentuz, ez bada. Baina lekua geratzen da oraindik. Momentuz bai, baina oberen agia gutxi geratzen dira. Eta orduan hori, larun batean, arratsaldean. Larun batean, arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian. Mil esker etortzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Eta jarrituko dugu beste batetan. Espero dugu baietz. Gero arte. Aio.